Da, ezta? Gutxienez 100 urte kostatuko zen eraikitzea, baina biztan denez pare bat minututan jota desegin daiteke. Egia da, baina aspertzen hasita nago. Ez alda gure aurka burrukatzeko indarrik daukan inor. Ziborrak indartsuak ziren, izugarri indartsuak. Haiek menperatzerik ez zeukan edozein gerlarik. Inork ere ez. Ez da gure aita Vegetak ere. Ez da satan txikik ere. Grilinek ere ez. Denak hil ziren. Horra, hori ez alda sonko. Ez dizuet utziko zeuen buruerak aurrera eramaten. Oraintxe gogoratzen nahi, satan txikik eta Vegetak ere horixe bera esan zutela hil baino apur bat lehenago. Trunks, alde! Bai! Nola ausartzen zara nire hileari hori egiten? Santarrak! Nora joan dira? Berdin da, inguru guztia orraztutak ito. Etxeak banan-banan desegiten joango naiz. Ara, Gohan. Madarikatua, indartsuegiek dira. Neure buruarekin haserre naiz. Ai, gure aita bizirik balego. Ai, esparitz bihotzeko gaitz hartatik hil. Orain etxaiari eutxiko lioke denik indartsuena bada ere. Ai, ni bera bezain kementsua izan albanintz. Gohan! Horren ondoren ziborrekiko gatazkak jarraitu egin zuen. Eta azkenean, neu izan nintzen biziraun zuen gerlari bakarra. Eta gure etorkizuna infernu bilakatu zen, bi ziborroien erruz. Inoiz ere ez dut utzik ondamen hori gertadadin. Zel, neukilko zaitut lurraren etorkizunagatik.